jauna zuekin, eta senideok aitortzako humiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Santuarekin jainko tarregen izi baita gizaldi eta gizaldietan. Lehenbiziko irakurgaina San Juan apostoluaren epistolatek. Zenida maiteo, guk ontatik dakigu. Eriotzatik bizira aldatu dira, senidean maite ditugulako. Maite ez duena eriotan dago, bere senidea gorrotu duena gizon hiltzailea da. Eta badakizue, gizon hiltzailea ez daukala beregan betiko bizirik. Hontan ezagutu dugu jainkoaren maiztasuna. Arrek, bere bizia eman baitu gugatik. Guk ere, gure bizia eman behar dugu senideentzat. Jaunak esana? Eta nik piztuko dutura
azken egunean, jaunak esana. Bertute teologalak, irudira, fedea, itxaropena, eta karibenea edo maitasuna. Hirurek garrantzia handia dute. Hirurak jakoikoak egin dizkigun opari bikaina eta ederra ditugu. Fedea gauza handia da. Ez da gizakiok gure kabuz edo gure indarrez lor dezakegun errealitate bat. Baizik eta jakoikoak ematen duen doaia dugu fedea. Fedeak argia ematen digu, batez ere, gu nor geran, zer geran, eta nondik nora goazen jakina ahal izateko. Argitasun hori da, Jesusek ekarri nahi izan diguna. Batez ere, ezagutu dezagun, gure benetako izaera. Zergatik dauden munduan, zertarako dauden, eta nondik azaldu geran, eta nora goazen. Hori da, Jesusek nahi duena, guk fedea eginez jakin dezagula. Ezagutuz, jangoiko hon batek eginak erala, jangoiko hori gizon eginda da, guri salbazio ekartzeko, eta batez ere, bere maitasuna agertzeko. Bestaldetik, itxaropenak ere, izugarrizko garrantzia dauka. Gizakiok aurrera eginean izateko, itxaropenaren premia dukagu. Itxaropenik gabe ez daiteke aurrera segitu. Ez bakarrik, esan genezake, birtute teologal modura bestela ere, gizakiak itxaropena behar du aurrera segitu alizateko, bizitu alizateko. Eta Jesusek dakarkigun itxaropena da, beti ereko biziaren itxaropena. Gure bizitzako egoera guztietan indarra eman nahi diguna. Eta oso bereziki heriotzari dagokionez, bai gertutik norbait hiltzen zaigunean, baita gure heriotza gertu ikusten degularik, Jesusek nahi du itxaropena senti dezagula. Jakina, besterako indurra edo pena, tristura horietenak izango ditugu, gizakiak geralako. Baina horiekin batera ere nahi du Jesusek itxaropenez bizi ditzagula errealitate guztiak, baita heriotza ere. Eta itxaropen horrek izugarrizko indarra ematen digu aurrera seituan izateko gure bizitzan. Eta azkenik maitasuna. Hiruretan San Pablo dioenez, gorenena, nagusiena, printzipalena maitasuna den. Jesusek erakutsi digu gure fedearen eta gure erlijioan esan genezake zentroa hoixera, maitasuna. Bere agiduri nagusiena elkarmaitatzearen da. Jangoikoa gauza guztien genetik maitatzea eta lagun urkoa gure bizia bezala, gure burua bezala. Nahi du Jesusek ere jangoikoarekiko guk ezagutu dezakegun ezaugarririk importantena, garrantzitsuena, hoxe izan dadila, jangoikoak maite gaituela, eta horregatik egin gaituela, eta salbazioa eman digula, eta nahi guk ere bera maita dezagula. Horregatik maitasuna da gure erlijioan gauzarik handiena. Gainera Jesusek erakutsi digu maitasun hori ez dela bakarrik hitzen bidez adierazi behar, ongi dago hitzen bidez adieraztea, baina nahi du Jesusek batez ere ekintzen bidez adieraz dezagula maitasuna. Hau da, goseak dagoenari jana emanez edo triste dagoena konsolatuz. Eta maitasun hori ez da bukatzen, ez da heriotzarekin ere. Gaurkoan poni esperitzen ari gara hemen, etxalekun, bere herrin. Eta alde batetik, fedeak argia eman nahi digu. Ohar gaitezen, gu hilkorra gerala eta jangoikoaren gandik gatozen bezala jangoikoaren ganak goazela. Bestaldetik ere, itxaropenak indarra eman nahi digu. Jakinik jangoiko hori, egin gaitu jangoiko hori ona eta errukitsua dela.
eta beraren gara duki dezakeguna itxaropen handia berak ala nahi du. Boni gure segideari, alako zoriontasuna, atsedena, pakea, emango dizkiola. Eta azkenik maitasuna. Gure indakoak ere, maitatzen segitu behar daukagu. Mundu dutan, gauden bitartea saiatu behar daukagu elkar maitatzen Jesusek erakutsi dugun bezala, baina maitasun hori ez da bukatzen heriotzarekin batera. Gure hildakoekiko maitasuna modu ezberdinetan adierazi dezakegu. Batzutan, akaso malkoren bat isuriz, bere oroitzapena gure bihotzean entziz, euskagun oroitzapenak, berarekin bizitutakoa, berari eskarrona nola mekerea gertuz, beraren handik ikasitakoa altxorra hundi bat bezala mantenduz. Beste aldetik ere, loreak eta beste moduak egoten die maitasunari gure eskarrori agertzeko. Eta sinistu guntzako oso bereziki otoitza. Gure hildakoen alde sinistu egin dezakegun gauzarik ederrena, haundiena, eraginkorena otoitz egitea da. Jakinik eta honekin bukatuko dut, gure hildakoekiko harremana ez dela heriotzarekin batera bukatzen. Aldatu egiten da, baino ez da bukatzen. Horregatik, eskatzen diogu gure zeruko hartzaionari, Jesus gure jaun eta salbatzaileari, boni gure segidea goiko zeruan har dezala. Han ekiditza da, zoriontasuna, atsedena eta pakea, eta handik gure alde egin dezala. Eska dezagun hilaren alde, Kristo bitarteko hartu, gure otoitzak asko dezake, arenarekin elkartu. Thank you.
ematea jauna, aita guztiz, santu jangoiko hau guztidun betiereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Era guztien aldeila, gu guztio betirako ginez daitezen. Gehiago oraindik bere bizia eman du, gu guztio betiko zuretzat bizi daitezen. Horregatik, aigeru taldeekin batean, goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Isuriko dena, egizue hau nere hori garri. Hau da sinismenaren misterioa. Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gura itarekin, eta elizbarroan, telistik kanpora, onak, on egiten dunak, eraman zure eskuetan, guk ere bere eskuetan daukagu gure oroimena. Gogoan izan jauna, errekizak izkigu, itxaropenean joan diren gure laguna goni. Zuretik, zure gandik, hartu zuen bizia bere gurasoen bitarte. Eta berriz, zure gana guinda, zurekin dago zure etxean. Honen bitartez, honekin eta horrengan, honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa
Yeah.
familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honea tolizeraten guztioi. Honi gure sendeari azken agurra egitera, familiari une saminagoetan laguntzera eta jangoikoari bere harimaren alde erregutzera. Ohitura dugun bezala, hemen tokatuko den horrengo bezetan, iraiaren batean izango dela, berriz ere gogoan izango dugu hori hemen bere parrokin. Eta orain dedikazioa egin eman aurretik azken erresto osoa errezatuko dugu. Santuak zoazte jaunaren bakean.